Joango zuetxeraino, bale? Bale. Ba, bi, da hiru. Venga, Borja, orain kontatu nor zen Joanes. Ba, Joanes, orain dela asko eta asko, inguru hauetan zegoen asti bat zen. Eta orain non dago? Orain hilda, 1500 urtean jaio zen. Badakizu non? Non? Margotan, esaten dute, garai hartako unibertsitaterik ospetsuenetariko batera ikastera joan zen. Salamankakoa izan ere. Baina hiri honetan magia truko batzuk eta zenbait belarren potereak ikasi zituela bada ziurtatzen duena ere. Kontatuko dizu zer gertatu zen Joanes jaio zenean? Bai, kontatu! Zer diote neskamutik horiek? Umeren bat jaio mendela, batek daki. Hori tontakeri hori, egunero jaiotzen da norbait. Baina ez didazu esango, Antonio. Ez dela posik egoteko aitzaki ederra, umetxo berri bat herrira etortzea. Ez dakit, pa. Azken aldi hontan dugun eskambiarekin, hobelitzateke inoz berririk ez etortzea. Panik! Parte egiten du Miguelekin, posik egoteko aitzaki ederra da hori. Aizue, zein polita den, ez da beharrezkoa izan ipurdian jotzea ere negar egiteko, berorrek egin du negar, bakar. Eta begira, uda astean jaio da justu. Eta nola dituko dute? Ba, San Juan bezpera denez, Joanes dituko dute. Zein ongi urteak betetzea usta garaian eta familiek diru apur bat dutenean. Zeruko edenkapena izan da hau. Aizue, konturatu zarete Elizako kanpaiek bakarri jo dutela? Isildu, entregotu datorreta. Nina torrelako isiltzen zarete? Bai, Nieves, bai, Elizako kanpaiek bakarrik jo dute, ume hori oso berezia delako. Zuek itxean ere, atera gogoratua izango da lurralde hauetan. Berezia izango da. Astia izango da. Gehiago gara orain Margotan! Eta zer zen, aztiona ala gaiztoa. Ba, egia esan, nire aitonak ez ditu inoiz horri buruz ezer kontatu. Baina nik uste dut ona zela. Nik ere da. Eta magia egiten zuen. Noski, ustela ezen benetazko asti bat izan. Begira, kontatuko dizut, Joanes Dianara etorri zen igande batean gertatutakoa. Gaur igandea da, Joanes etorriko da, beraz. Gizon honek ere gustoko du berandu etortzea. Apaizek diotenez, Elizatik kanporatuko dute. Ez baita zilegi teologia ikasitako pertsona batek, sorgintza ere ikastea Salamankan. Ba, itxura denez Joanes arazotan omen da.
Ez nau harritzen, barrutako etxea gau bakar batean eraiki zuen. Eta Arintzungo korralak haiek ere beste gau batean. Horregatik, inkisizioa abisatu dute. Niri pertsona ona iruditzen zait. Gertatzen dela da, herriko medikuak ezin duela ikusi ere egin. Elana, sendagai dituela. Badator, zelako itxera dakarrena. Egunon, Joanes! Hori da elurtea hori, Montes diokan dabilena. Abuztu erdian gaude gaina. Bai, baina gaztelan elurra da. Beno, banoa barura. Astia izateaz gainera, elurre zikintzen dugu zeliza. Jope, Jones ezagutzea gustatuko zitzaidake, bere laguna izateko. Bai, ez pentsa garai hartan denek bere laguna izan nahi zutenik, Ez, Zenbait etxai ere bazuen, nortzu ziren bere etxaiak, batez ere inkisiziokoa. zer da hori. Jakingo duzu apaizek eta ez zituztela gustoko. Zorginak, astiak eta horrenakoak, ez? Inkisiziokoak horretarako zuen. Zorginak eta astiak zigortzen. Eta Jones harrapatu zuten noizbait. Ziur ez nago, baina gertu ibeliko ziren. Badakit behin bere etxera eta guzti joan zirela. Egunon, Jones, nandik zatoz? San Ferminetatik. Nola liteke hori? Bat, Iruñan egon da, eta gaur goizean goiz, hemen jadanik. Hausarik errezena da hori. Hemen, Bargotan, Joar menditontorrerantz begiratu eta esaten dut. Odei politori, egin kasuneri, odeian igo eta Done Jakubidetik motxena bai da, hiribururaino noa, erdia baino askarrago eta bueltatzeko berdin. Hala ere, kontu zibil. Egun hauetan, inkisiziokoak hemendik ari dira zure bila. Mil esker esateagatik, gero arte. Gero arte. Atea ireki ezazue Elizaren izenean! Ireki edo atea botako dugu! Banoa, zer nahi duzue? Egunon izan! Honelakoak esatekotan gutxi izan daitezela. Astia txilotxera gatoz. Behan dago, etorri nirekin. Sartu. Nondik zatozte? Kalahorratik. Hain urrutetik, ni bezalako gizon arrun bategatik. Tira, Janez jauna, etor zaitez gurekin. Bide luzea da eta. Ongi da, baina itxoin pizka bat, aldatu beharra du.
Otak erazten lagunduko zaitu? Zuk ez, neska. Gizon indartsu hauek lagunduko naute. Jakina, asti jauna. Zuek, lagundu. Eta orain zer? Margotarrek nahi eta dugula pentsatuko dute. Baina nola sartu gara burua uste honetan? Guazen izili-zilik kalabrara. Baina hanka bat ez zitzaizun falta? Lasai emakume, olasean ari nintzen. Hanka gezurrezkoa zen. Ba, horrerantzean abizatu. Halako batean infarto bat izango dut eta Iruñera joan beharko dut operatzera. Arropa apur bat bildu. Zer dela eta? Kanpoan igaloko dugu boladatxo bat. Nora goaz ba oraingoan? Montes diokara. Bertan, belar pixka bat bildu eta lagun batzuei bizita egingo diegu. Bai, ala kontatzen dit nera aitonak. Endregotorekin oso bikote hona egiten omen zuen brometarako. Nor zen Endregoto? Jope, hasieran esan dizudana. Emakume zahar bat zen, eta Joanesen oso laguna. Lagunak ziren? Bai, eta askotan sorginkeriak elkarrekin egiten zituzten. Zelako sorginkeriak? Bada bat, oso barregarria dena. Behin, Agilarreko kontea, Endregotoren gana joan zen, bere gaztaroa berreskuratu nahi zuela. Sorginak esan zion horretarako bere gorputza zatitzea onena izango zela. Ondoren magia eginez berpiztuko zutela. Eta lortu zuten? Txaron bukatu arte. Gertatu zena izan zen Agilarreko kontea. Kontuz, Endregoto, kontuz! Baizera kontuz, sartua banengo. Txua izango ez banintz. Ez kexatu, itxua izateak badu abantailarik. Zein abantaila? 11ko kide izan zaitezke. Beno, Janez, broma gutxiago, Agilarreko kondearen zatian, sartu dituzuela pikoan! Bai! Deitu zaituzte guztiak, konjuro honetan indar gehiago izateko. Garbi dago, benetako astiak eta sorginak zaretela. Erratz batean egaka etorri zaretelako. Joanes, zerrenda pasa. La Guardia. Hemen! La Población. Hemen! Bernedo. Hemen! Genevilla. Hemen! Campesu. Hemen! Aguilar de Codes. Hemen! Sansol. Hemen! Lizarra. Hemen! Gaitezen ba! Agilarreko kondea berpiztuko dugu!
Zu Joanes, ginen ikasi duena zarenez, hasi konjuroak irakurtzen. Ni Endregoto, pianako akelarren erregina, berpiztuko zaitu. El kuenton hartutako lurra. El kuenton hartutako lurra. Sugandila baten bustana. Sugandila baten bustana. Fuenteviejan hartutako belarra. Fuenteviejan hartutako belarra. Joanes, edagin apur bat. Zer, bizitzarik hartzen aldu? Ez, berdin jarraitzen du. Saguzarraren odola. Saguzarraren odola. Kirikinoaren arantxak. Kirikinoaren arantxak. Zer? Zer? Arraroa, gaur oso motibatua nengoen. Tira, jarraitu behar dugu. Arranoaren kabian hartutako harria. Arranoaren kabian hartutako harria. Erensugearen ezurrak. Erensugearen ezurrak. Aker baten adarra. Aker baten adarra. Probazazu berdiro. Txe, badoa ez da? Ezer, hemen ez da ezer mugitzen. Endregotandea, itxegin aldezake? Nogoa zarazu? Lizardakoa. Bota! Pentsatzen ari nintzen, agian, patxaran pizkar botaz gero... Baizera, zoratu egin zara ala? Ba, ez daki zergatik ez. Frogatxearen ez da ezer galtzen. Venga ba, zuruzte eder bat bota. Guztiok atxilotuta Elisaren izenean. Ia, patxara nahaztu. Eta zer egin zieten? Ba, ez dakit oso ondo. Nire aitonak, Endregoto, erre egin zutela esan zidan. Eta Joanes? Ba, itxura denez bargotara bueltatu zen. Ongi! Beno, ba hoek esan dira, nik dakizkidan Joanesi buruzko pasadizoak. Gaur bakar batean, bere etxea eta korralak eraiki zituen gizona. Korral horietatik, Arentxu korraletatik izan ere, gure ikastolak bere izena hartu zuen. Hau ere, mirari bat bezala jaio bait zen.
istorio polit bat kontatzen ari zinela iruditu zait. Ai, jauna, eta jakingo bazen ze istorio zen? Beno ba, ea gunen batean kontatzen didazun. Aizu, non dago Bianako ikastola? Goa zarazu da. Bargotarra. Bargotarra izan da, eta ez dakizu gure erentzunin kastola non dagoen? Zergatik deitzen duzue horrela. Ba, Bargotako astiaren korralek izen hori dutelako. Begira, handa. Eskerrik asko umea. Zorientzu izan zuen bizitza osoan. Segi ahora. No. Venga, sube. Bueno, así como ahora, ¿vale? Atzera, berriro. Venga. Venga, azkar. Ez dakit ba, azken aldian da, azken... Berriz. Barik, bate beten Miguel ekip, gozik egoten guatxetki ederra hori. Venga, va, Quiero ver un plano. María. La billetera. Kaixo, txo. Baina pentsamendu daudela. Hau ere.